Lemoako herrien memoria historikoa lan duten hasi izan 2011tik hona, sortu zen batzorde bat, memoria historikoan inguruen, herritar batzuen interesa zela eta udaletxean paretik be interesa sortu zen, eta oin da, 85. urteurrena bombardaketarena, eta oin badak, ziklo txikera bat da oin, bi proiektu aurrera eramateko ideiako egon zen, bertan goien lubakitan eta arkututako material guztie museo batera ekartea, museo txikizioa, simple bat, duina eta erakargarri izatea. Eta gero Lemoatz tontorrean, gurutza frankistan ordez egin da resignifikazio obra bat, esan nahi berri bat eman jako espazioari, gurutzeak igualdeko autoritarismo kutsu bat, vertikaltasuna, eta goik egin duguna da horizontaltasuna eramatera, lurrera eramatea, denok berdin izateko, espazio bake edo justizia espazio bat izateko. Hemen aurkituko dagoena da, Lemoan gertatutakoan inguruko informazio apurtxo bat, bai testuetan, eta gero bai agertan dira material arkeologikoak. Alde batetik, material gerra edo belikoa dana, gure izin dugu bai emotea herritartasun kutsu bat, ez? Pertsonen inguruko topatu dezen material arkeologiko horrik bai berreskuratu eta bertara ekarri. Aginetako zepilloa edo anpoietako medikamentue eta platerrak edo zapatak eta holako gauzak. Emate gure dago esetu Lemoan memoria historikoan inguruan gertatu zen, lehenengo eta behin izango zen museora etortea ikusteko goien edo zer topa daurien, eta anpapetako apurtzu bet historian inguruen, eta gero iten dozu PR bidea, PR Lemoatzen 1927, Zuzlubakiek, eta gero bai gurutze frankista ez dauenez, egin dugun erresignifikazio obra be ikusteko aukera ematen dago, eta nik uste horrek hiru faseak itea oso polite dela.